Bueno, Jose Andres, zuen semea uniformez jantzita joaten da eskolara. Benetan sinesten duzu uniformeak jendea berdintzeko balio duela? Bai, nik uste du baietz. Eta esango dut arrazoi batzuk hori frogatzeko. Nik gogoratzen dut klase bateko argazki bat, nire semea tarteko, gare batekoa, eta han jentea jantzita zegoen eskanbutila bakoitza nork bere modura. Nik ez dut largi haitzen modaz eta olago esataz, baina argi zegoenan batzuk jantzita zeudela 8 maila batean, beste batzuk 10 maila batean, beste batzuk 12 maila batean, eta beste batzuk 6, 4 eta 2 maila batean, taldekoak guztiak. Zer gertatzen da? Hasieratik, ume sasoitik, umeak eta neskamutilak eta azten direla ja bereizten, janskeragatik nor zelako maila dukon, ekonomi maila, familia maila, gizarte maila, deitu dezagun nahi dugun modura. Baina ja hasieratik berezetasunak agertzen dira. Uniformaren alde hona zein da? Erraztu egiten dituela hainbat zeregin. Erraztu egiten dutu, gurasoen zeregina ardura, zer jantziko du gaur, zer jantziko du bihar, ez dakiz zer batekin hor. Merketu ere egiten du neurre batean, familiako aurrekontua, batzuetan, beste batzuetan behar bada ez, honek esaten du ezet, nik uste du baiet, erraztu egiten duelako, merketu egiten du, eta gero, garrantzizkoena dana, danok doazela, itxura batean, bardin, danok bardin da gurasoa zera etortzen dioten uniforme taldean zara, Koldo? Bai, eske uniformeak bentaja, hoi guztiak, gero lantaldeare bultzatzen du, talde baten barruan asko zera zauzetitzen zea, konzentratzen, merkeagoa da, eta horrez gainera, aurrak garbi dagoela sistema, sistema autoritario batean dagoela. Hori ikusten du aurrak. Ni hemen naiz mendekoa. Eta hori oso importantea da. Zatio, hor tirania badago eta aurrak tirania hori ikusiten du. Eta horren kontra borroka indezake. Asko zokerra bada ikusten ez dien tiraniak eta ditadura. Moda adibidez. Moda de tirania bada. Ni nahi duan egiten dut. Nahi duzu nahi tezu? Eta gero mobila nahi duzu. Gero motoa nahi duzu. Gero kotxea. Gero ez dakizen marka.